Oain, lehenengo bikotea, Xabi Igoa eta Aitor Irastorza. Xabi, zutzako lehenengo puntue, hauxe. Gazteak etorkizun, gazteak arazo. Sarri egiten baitugu, kontu askotan paso. Gure etorkizuna galbide itxaso, nahiz eta hauetatik zerbait ona jaso. Zutzako Aitor lehenengo puntue. Laster iritsiko da kurtso bukaera. Azterketetarako badugu aukera, ikasi eta ikasi batetik bestera, denak aprobatuta konformatzen gera. Zue biok ama semek zeate. Zu Aitor ama eta zu Xabi semea. Xabi semek orain arte bere logela emakumeen argazki eta posterrez apainduta eduki do. Gaur ordea Aitor amak ikusi do argazki horiek banan-banan kendu eta gizonezkoena jartzen ari dala. Gizarte hontan mila komeri izaten dira nola nahi. Lehen neska batzuk poster batzutan eta zeunden oso alai. Orain mutilak jarri dituzu eta egon zaitez lasai. Neska jarrita gustoran egon, ta mutilekin ere bai. Neskak jarrita gustoran egon, ta mutilekin ere bai. Lehen Claudia Schiffer, Penelope Cruz, Eva, Sonia, Tamara, ta amak ondo hartu ez du ba, nire aldaketa hara. Mutil katxarro gihartsu batzuk, doaz orain paretara. Zuk benetako nire argazkia ikusteko garaia da. Zuk benetako nire argazkia ikusteko garaia da. Nik egunero ikusten zaitut, hemen da adibidea. Gizarte honek milaka traba, ezer ez dago librea. Nahiz gotzain batzuk ta radikalek baduten mila idea. Hemen norberak egin behar du berak nahi duen bidea. Hemen norberak egin behar du berak nahi duen bidea. Oso polita eta erresa da amaren metafora. Baina gotzaiek ta radikalek jarri digutenez froga, bide horixe gerta liteke, sarritan aldapa gora, zure eskutik egiten badut, errezago izango da. Zure eskutik egiten badut, errezago izango da. Errezagoa izango dela, hori ezin da ukatu, eta jakizu seme maitea, mundua ez da bukatu. Hemen ez dago ezer txarrikan, zure barrenak askatu. Hurrengo urratsa eman ezazu eta aitari kontatu. Hurrengo urratsa eman ezazu eta aitari kontatu. Aitak badauka herrian behintzat radikal xamarran fama, ta beraz bildur pixka batekin noa aizu beregana. Baina zuk ontzat eman baduzu errezagoa da lana. Laguntzearren hor egotearren, mila esker bihotzez ama. Laguntzearren hor egotearren, mila esker bihotzez.